Donostiako estudietan da, Amaiur Urrola, Ernai Gazte antolakundeko eleduna, eta Amaia Bilbao, 3 abokatuak bulegoko abokatua berriz, Bilboko estudietan dago, egunon? Kaixo, egunon. Egunon, bai. Bueno, Amaiur, balorazio baikorra egin duzu, zer modu zabete epaiaren berri izan ostean? Oso pozik egia esan genuen aurrekoan, baina da bada urte eta erdi iraunduen prozesu bat, duela urte eta erdi izan genuen isun hauen berri, eta duela urte bete jakinarazi genuen, prozesu judizial bat abiaraziko genuela. Prozesu judizial honen helburua bazen, alde batetik, hasieratik azaldu genuen bezala, Ernairen aurkako operazio bat martxan jarri zutela, eta operazio hori desmontatzeko edo evidentzian usteko helburua genuen alde batetik, eta beste alde batetik, beste garaipen bat moduan ulertzen dugu, hasieratik esaten genuen bestelako elementu bat zela, honek ez zuela edo ezin genuela permititu honek aurrekari bat markatzea bestelako mugimendu sozialentzako edo eta bestelako egoera batzuetarako. Eta uste dugu aurrekari polita uzten duela epai honek, izan ere agerian geratu da kasu honetan segurtasun sailak eta Eusko Jaurlaritzak izandako jarrera erabat desproportzionala eta erabat antidemokratikoa, eta beraz epaile batek horre, sententzia baten bitartez hori adieraztea uste dugu oso positiboa dela eta oso pozik gaude horregatik. Letuko dugu epaiaren nondik norakoak baitare, Maili, akaso guztia labur bildu dezaken esaldia izan daiteke protestak ez zirela legezkoak, baina bai zilegiak zer esan nahi du honek, edo zehaztasunez nolakoa da esaldi hau? Bai, hori da, esaldi hori epai bietako batean bai jasotzen da, bietan, baina ezberdintasun ugari daude Gasteizko kasuan eta Bilboko kasuan. Zuk aurretik ondo esan dozu moduen, Gasteizko kasuen isun guztiak, hau da, administrazioko ebazpen guztiak indargabetu ditu, beraz, guztiak dira legez kontrakoak, baina Bilboko kasuan aldiz, zuk ondo esan duzu moduen bai, ondo tipifikatuta egongo litzatezke, hau da, epaiak bai jasotzen du desordena publikoak egon direla, beraz, bai direla zilegiak egon ziren protestak, baina ez legezkoak, beraz, isuna jaisten du, kontuan izandik guztiz neurrizkanpokoak zirela esarri ziren isunaren kuantiak. Eta hori zergatik jasotzen da hori guk frogatu ahal izan dugulako ertzaintza jasotzen duen guzti hori ezela gertatu, eta horrez gain legeak esartzen dituen betekizunak ez dituztelako errespetatu isun hauek jartzerakoan. Baina egia da, eta Maiurrek ere aurreratu du, bereziki interesgarria da guretzako sententzia bi hauek, asko garatzen duelako guk nahi genuen kontu bat, eta da, adierazpen askatasunerako eta manifestaziorako oinarrizko eskubideen garapen eta babes bat egon behar dela horrelako protestetan, eta neurria jartzen dio administrazioak zigortzeko duen ahalmen horri. Eta talka horretan, betekizun asko daudela bergorazten dio berriz ere administrazioari, eta hauek ez dituztela kasu honetan bete. Baina bai, oso adibide ona da, guretzako juridikoki sententzia eta epaiketa hauetan landu dena, kontuan izanik epaitegietara jo behar izan dugulako epaile batek esan behar izateko protesta eta komunikazio soziala helburutzat zituen ekintzak zirela, eta horrek bereziki babestuta daudela Espainiar Konstituzioaren arabera, eta horregatik zilegiak direla. Asteazken honetako prentsaurrekoan ere, zehazki esan zenuen, orain aipatzen zenuen bezala, ertzaintzak esandako hori ez dela gertatu. Zer da ertzaintzak esandako hori? Ze egitate deskribatu zituzten? Beraiek oinarritu dute ondoren jarritako ebazpena edo isuna kasu honetan gertatu esen bide mosketa eta trafikoko eta ordena sozialeko
esoiko egoera batetan. Hau da, eurek deskribatzen dute egon zen kolapso, beraien hitzetan kolapso zirkulatorio hori eman zela, inolako beste frogabiderik aurkeztu gabe, Gasteizko kasuan ere esaten dute protesta horretan parte hartu zutenen jarrera beste modu batekoa zela, askoz ere violentoagoa, errepidea moztu zutela, eta guk frogatu ahal izan dugu, bai Gasteizko kasuan errepidea moztu zela, baina ertzaintzak horrela erabaki zuelako, protesta bera ezelako errepidean egin, eta Bilboko kasuan aldiz, beraiek deskribatzen duten ordena sozialeko edo egun horretako egunerokotasuneko alterazio hori ezela gertatu frogatu ahal izan dugu, eta egon zen bide mozketa hori beraiei zaiela egosgarri, eta oso interesgarria da, ze kasu honetan ertzaintzak erabaki zuen hasieran egon zen mobilizazio horretan egia da, errepidean egin zela, mobilizazio baketsu bat izan zen, errepideko 3 karrilak oztopatzen zituena, baina ertzaintza hasieratik bertaratzen da lekuan, eta ertzaintza dagoen momentutik aurrera ertzaintza bera da errepidea mozten duena, eta ordu luzez erabakitzen duena errepidea moztuta izatea, eta adibidez identifikazioak errepidean egitea, banaka eta bar. Hau da, guk planteatu izan dugu epaiketetan, garrantzitsua dela neurtzea, ze puntutatik aurrera den egosgarri herritar bateri egiten duen edozein egitate, eta ze puntutara arte leporatu alzaion administrazioa, kasu horretan ertzaintzak, hartzen duen erabakia. Kontuan izanik, beste kasu batzuetan, guztiok dakigun bezala, baina, prozedura honetan beste espediente administratibo batzuk aurkeztu ditugu, non bai leku berean Bilbon, hau da Eliptika plazan, egon diren horrelako mobilizazioetan edo protestetan, hau da pertsona batzuk errepidean eserita gobernu delegaritza aurrean protesta bat eginez, ertzaintzak bertaratu eta 2 pertsona identifikatu izan ditu, 600 bat kantitateko isuna jarri, eta beste guztiak desalojatu ditu, edo ez dira horrelako isuna jarri. Orduan, zergaitik kasu honetan erabakitzen dute gazte guztiak bertan izatea ordu luzez, guztiak identifikatzea, eta gero ondoren gainera beraiek eragindako bide mozketa leporatzea, eta hori arrazoia izatea 2005 euroko isuna jartzeko. Argi eta garbi beste jarrera bat dago, jatorrian egoera berdina zegoenean. Eta ikertu ahal izan da bi egiteko modu ezberdin horiek nork agindu zituen? Bai, agindu hori eman zituen bai subkomisario eta komisarioa epaiketan egon dira lekuko bezala. Eta beraiek dira atestatu polizial oso luzea sinatzen dutenak eta idazten dutenak. Beraiek argudiatu izan dute hasieratik, hori dela ertzaintzaren jarduteko protokolo seguruena, eta arrazoi horren ondorioz erabaki zutela hori. Amaiur, protesta egitea eztabaidan izan den azken hilabete hauetan, akaso aintzat hartzeko epaia ere bai da, sektore sozial ezberdinetarako, akaso? Noski bai, eta, guk hasieratik esaten genuen, ez? Honek operazioaren erroa edo helburua bazela gazteria independentista isilaraztea, eta beraz, Ernai Gazte Antolakundea, kasu honetan gazteria independentistarientzako eskaintza zabala egiten duen, bai antolakuntzarako, bai mobilizaziorako antolakundea kolpatzea, ez? Eta hori zela operazio honen helburua. Eta gainera, guk prozedura judiziala aurrera eramatea erabaki izan ez bagenu, arriskua zegoen baita ere, horrelako jardunbideak sistematizatzeko edo eta bestelako kasu batzuetan ere horrela jardunalizateko. Eta uste genuen, eta duela urtebete prozesu hau abiarazteko erabaki hartu genuenean, pixkat horretan oinarritzen ginen, ez? Hau da, guk ezin genuela permititu edo gure eskuetan zegoen hori egin behar genuela. Alde batetik, bai gure aurkako operazioa esan dudan bezala desmantelatzeko, eta azken finean antolakundearen bizigarritasuna bera jopuntuan jarri nahi zutelako ekonomikoki antolakundea itoz, eta beste alde batetik ezin genuela baimendu hemendik aurrera administrazioak, kasu honetan segurtasun sailak,
horrelako jardunbideak izatea gainontzeko herritar edota mugimendu sozialen aurka jarduteko, ez? Azken finean Maik azaldu duen bezala, honek erantzuten diolako elkartzeko eskubidearen aurka edo manifestatzeko eskubidearen aurka egiteari, eta uste dugu hori ezinezkoa dela edo ezin dugula onartu. Moza legea, baliatu da isunak jartzeko. 2016 urtean Gasteizko Legebiltzarrak adostu zuen ez aplikatzeko konpromezua zuzenketa baten bitartez. Ia 10 urte pasatan nola ikusten duzu hau? Bai, hasiera batean ere esaten genuen, ez? Euskal Herrian bazegoela gehiengo sozial bat, eta baita esan duzun bezala, ez? Gasteizko parlamentuan antza bazegoen gehiengo bat, mozalegearen aplikazioa bera zalantzan jartzen zuena, eta uste dugu, badela garaia eztabaida honi heltzeko, eta bai lege hau zein, joan den urtean egon zen lege honen moldaketa bat, eta legearen puntu latzenak edo desagertzen ziren. Uste dugu eztabaida hori Gasteizko Legebiltzarrean esan bezala duela 10 urte ere ireki zela, badagoela gehiengo bat horren aplikazioa zalantzan jartzen duena, eta beraz eztabaida hori, eztabaida publiko hori emateko garaia dela uste dugu. Akaso eskatuko duzue hori bera horretarako ekimenen batekin, edo? Ikusiko dugu aurrera begira, guretzako orain, epai honek edo bi sententzia hauek esan dudan bezala badira aurrekari bat eztabaida horri heldu ahal izateko, edo behintzat legearen aplikazioa eta aplikazio modua, eta beraz administrazioaren jardunbide hori zalantzan jartzeko, eta uste dugu horren gaineko gogoeta bat eman beharko litzatekela. Maili, zigorrak esan dugu, mozalei aplikatu ezarri zirela, 2005 euro kasu batzuetan, hau da ezakit eska daiteken kantitateri kaltuena, edo zer justifikatu dezake mailakatze horretan goreneraino heltzeak? Ez da kantitaterik altuena. Desordena publikoak arau hauste larriak dira, arauaren barruan, ez aldiz, adibidez, mobilizazio bat ez komunikatzearena, eta hori ere azpimarratzekoa da kasu hauetan, bai espediente administratiboan eta bai epaiketan bertan asko eta sententzia horrela jasotzen da, asko esan den zerbait da, ezela komunikatu aurretiaz eta legearen betekizun hori ez dela bete, baina klaro, kasu horretarako ere badago beste isun bat arauean, eta isun hori aldiz arina izango litzateke, askoz ere kantitate bajuagoarekin. Kasu honetan, desordena publiko larriak egon zirela ondorio estatu du segurtasun sailak, beraz, arau hauste larri bat da. 600 eurotik 30.000 eurorako tartea dauka administrazioa kantitatea zehazteko. Baina, prozedura zigortzaileetan eta bai administrazioak eta bai estatuak herritar bati zigorra jartzerakoan beti minimotik hasi behar dira, eta minimoa ez jartzerako orduan argudiatu behar da. Kasu honetan, lehen esan dudan bezala, beraien argudioa izan da, egon zen, sortu zen eragina oso larria izan zela. Hau da, bide mosketak Bilboko sarrerak adibidez, Bilboko sarrerak guztiz oztopatzeraino, zerbitzu publiko, ohiko zerbitzu publikoak, autobusak, ambulantziak ez zirela, ezin izan zutela beraien bidea jarraitu. Horrelako arrazoiekin ezarri dute 4 aldiz biderkatu duten kantitate hori, baina argi geratu da eta begibistakoa da, eta sententziaren hitzetan harrigarria, ezarritako isuna guztiz neurriz kanpokoa izan dela. Maior, Ernitik salatu izan duzu isun hauek gazte antolakunde ekonomikoki itotzeko saiakera izan dela, esan berri duzu baita ere. Zentzu honetan espero duzue segurtasun saietik erantzunen bat edota erreakzionen bat? Bai, espero dugu, esaten aritu nahi zen bezala, ez? Baina hemen gogoetatu behar dena edo zalantzan jarri behar dena dela jardunbide sistematikoa. Maik azaldu du eta aurrekoan agerraldian ere azaldu zuen, baina suposatzen da administrazioak egoki funtzionatu behar duela, eta kasu honetan segurtasun saila ez dakit objektiboa izan behar dela eta nolabait ongi funtzionatu behar duela. Kasu honetan
agerian utzi du epaile batek hori ez dela horrela izan, eta beraz ez, egin dela operazio bat helburu konkretu batzuekin, kasu honetan gazte antolakundearen eta gazteria independentistaren aurka joateko. Beraz, noski, honen gaineko beste behin ere, gogoeta bat edo zalantzan jarri beharko genuke zergatik duen segurtasun sailak jardunbide hau, eta beraz, zentzu horretan erantzun bat espero dugu, edo espero dugu jokabide honekin amaitu dezala, eta beste alde batetik, bai epaiak edo sententziak beragatik, espero duguna da, isun hoien kuantia jeisterakoan, diru horren itzultzea egitea, horrela esaten duelako epaiak baita ere, eta horrez gain antolakundeari prozesuru hone guztiak suposatutako kosteak itzultzea ere, hori ere epaiak esan duelako. Eta hor baita ere, aipatu zenuen azkeneko prentsaurrekoan, zer nolako testuingurua ere sortu den protestengatikan, urriak 12ko istilu horiek Gasteizen, eta aldarrikatu zenuen euskal faxistak aurkitu nahi izan ez gero hauek arkautin bilatzeko. Bai, guri iruditzen zaigu nahiko adierazgarria dela, ez? Fokua gazteengan, euskal gazteriarengan edota gazteria independentistarengan jarri nahi izatea, ez? Bai gure aurkako operazio honekin ikusi dugun bezala edo baita ere azken asteetan montatu duten zirkuarekin eta hainbat alderdi politiko zein hainbat edabidez, martxan ikusi da makineria oso bat martxan jarri dela, horren gaineko kriminalizazio bat egiteko, eta guk oso argi dugu zein den guretzako arazoa eta markoa edo fokua nun jarri behar dugun. Eta kasu honetan fokua faxismoa da, eta beraz iruditzen zaigu, eta asteazkenean adierazpen horiek egin dituenean, benetan fokua non jarri nahi genuen, ez? Eta segurtasun sailburuak kasu honetan, zer identifikatzen duen problema moduan edo zer problematizatzen duen. Kasu honetan ez du problematizatu edo behintzat falangea bezalako talde faxista bati alfombra gorria jarri zitzaion Gasteizko kaleetan, hori ekidingarria zenean edo egon direnean aurrekariak horrelako ekitaldiak baimendu ez direnak, azken finean esan dudan bezala talde faxistak direlako eta ezin dugulako baimendu gure herrian, gure kaleetan horrelako taldeak, horrelako adierazpenak inongo lotxari gabe zabaltzea, eta uste dugu hori oso argiki esan behar den zerbait dela, eta ezin dela faxismoari inongo aurpegi garbiketarik egin, eta zentzu horretan, kasu honetan fokua gazteriarengan edo gazteria independentistarengan jarri nahi izatea faxista horietan beharrean, iruditzen zaigu nahiko adierazgarria dela behintzat, ez? Eta horregatik esan genuen asteazkenekoa. Gerta daiteke eta etorriko da baita ere, Eusko Legebiltzarrean legez besteko proposamen bat dagoela EAJ eta PSren artean, legez besteko proposamen horretan, ernairen aipamena egiten da, sentitu zarete kriminalizatuak? Bai, beste behin ere, ez, esaten dugun bezala, eta kriminalizatuak eta batez ere fokoa non jarri nahi duten beste behin ere, ez, eta hemen guk oso argi dugu zein den arazoa, eta arazoa ez da gazteria, arazoa ez gara gazte independentistak, arazoa faxismoa da, eta beraz beste batzuk foku hori desbideratu nahi dute, eta agian beraiei galdetu beharko litzaiek, zergatik desbideratu nahi duten foku hori, eta zein helburu duten horren atzean. Zer espero duzue Legebiltzarrean legez besteko proposamen hori eztabaidatzen den uneaz? Ez dakit, ez, nola joango den. Guk espero dugu, orain arte esan dudan bezala, bai gure epaiak baita euskal jendartean ere piztu den eztabaida horrek balantze edo egitea edo beste alde batera biratzeko aukera ematea, kalean eta jendartearen artean argi antzematen delako zein den arazoa edo zein den jendearen nahia, ez? Eta hemen arazoa uste dut guztiok antzematen dugula, ez garela gazteak, ez garela gazte independentistak, eta arazoaren erroa faxismoa dela.
Bai, probestu beharra dugu, aholku tekniko eskatuz, falangeren mobilizazioaz esan zen, hau ezin zitekela bertan bera utzi, manifestazioaren eskubide konstituzionala delakoan. Ez dakit, abokatu bezala daukazun iritzia jakin nahi dugu, administrazioak zerbait egin zezaken kasu horretan? Bueno, nahiko galdera konplejua da. Egia da, lehenengo aztertze bat eginez, mobilizazioak ez dira baimentzen, bale? Aurretiazko komunikazio hori ez da lizentzia bat izango balitz bezala administrazioan. Kontuan izan da, funtsezko eskubide bat dela manifestaldirakoa eta batzekoa, beraz, komunikazio bat da. Hau da, administrazioari komunikatu egiten diogu hori egingo dela. Gero arazoren bat egotekotan adibidez leku horretan, hiri antolamendua dela eta bertan bera geratu daitezke mobilizazio horiek. Egia da Euskal Herrian urte luzeetan ikusi ditugula edo ikusi dugula eskubide hori urratuta, baina epaitegietatik etorri izan dira edo etorri behar dira debeku horiek, naiz eta batzutan ez den horrela izan. Beraz, juridikoki oso zentzu zurrunean aztertuta, egia da administrazioa bada, horrelako komunikazioa jasotzen duena, ez da erreza debekatzea. Hemen eztabaida juridiko bat dago ere, ez bakarrik politikoa eta soziala, eta da ea gorroto delitua dagoen, ez dagoen, gorroto delitua gauzatzen duten horrelako falangeko eta eskuin muturreko mobilizazioek, ia hori ja baden arrazoi nahikoa bertan bera usteko, bueno, asko aztertu behar den zerbait dela esango nuke. Xetasun guzti hauekin gelditzen gera, Maili Bilbao eta Maiurra Gurrola, mila eskergo izanetan gurera gerturatzegatik. Bai, zueri.